Arratsaldeko 7:00 puntu-puntuan gaur aurkeztu dute binakako B-serie txapelketa Bilbon. Izan ere, orain 2 aste amaitu zen lauterdiko B-serie txapelketa, orduko hartan Beñat Senarreko 22 eta 15 irabazi zion Unai Amian hori, baina pilotak etenik ez duenez berriro ere ostiralean hasiko da Arrasateko Uharkape pilotalekuan binakako B-serie txapelketa berrikuntza ugarirekin dator, lehenik eta behin esan ditzagun, nondik norakoak gero sartuko gara pilotarien kontuekin, zeintzuk sartu dira, zeintzuk geratu diren kanpoan, hor gauza asko baitaude iruzkintzeko, baina lehenik eta behin gogora ezagun ohiko moduan ligaxka jokatuko dutela, 8 bikotek, 2 itzulitara denek denen aurka jokatuko dute, eta dirudienez edo irakurri dudanaren arabera behintzat, B-serie mailan ere, 3. eta 4. eta 5. eta 6. playoffak elkarren aurka jokatuko dituzte, lehenengo biak ez zuzenean sailkatuko dira finalerdietara, azken biak berriz kanpoan geratuko dira zuzenean, eta esan dugun bezala 3., 4., 5., 6. sailkatuek urrenez urren elkarren aurka jokatuko dute, hori bai, 3. eta 4. sailkatuen arteko norgehiagoka irabazten duena zuzenean finalerdietara igaroko da, eta galtzen duenak berriz beste aukera bat izango du. 5. eta 6. berriz ilala biziko norgehiagoka jokatuko dute, galtzen duenak kanpora joango da, eta irabazten duenak beste norgehiagokako galtzailearen aurka jokatuko luke, gero finalerdiak ohiko moduan 3 jardunalditan itzuli bakarrera izango dira, denek denen aurka jokatu beharko dute, eta sailkapeneko bi honenek martxoaren 21 oraindik ere zehazteko dagoen pilotalekuan jokatuko dute finala. Beno, errepasa ditzagun bikoteak zeintzuk diren, hauexek dira, Dario Loza, Murua Gabirondo, Rekalde Bikuña, Salaberria Gaskue, hauek Asperen aldetik, eta Baikoren bikoteak berriz, Senar Ugartemendia, Peña Salaberri, Zubizar eta Aranguren eta Amiano eta Eskiroz. Beno, zenbait gauza noski aipatzeko, batetik aurpegi berriak izango dira, esate baterako jada lehen bikotetikan badaukagu bat, Carmelo Loza, larun batean egin zuen debuta Altuna 3. batera, erraz eta nagusitasun handiz irabazi zieten Dario eta Martijari Baños de Rio Tobian, Lozaren jaioterrian, 22 eta 13, eta bigarren partida, da txapelketakoa izango du, kasu honetan aurkari izan zuen Darioren aurka. Eta bestetik berriz, Xavier Rekalde eta Ander Muruak ere txapelketa lehen aldiz jokatuko dute, Muruak joan den urtean bazirudien jokatu zuela txapelketa, partida asko jokatu baitzituen, baina ez ordezko moduan aritu zen, eta urten arituko da lehenengo aldiz titular moduan. Horren ondorio zer gertatu da, esate baterako, batetik Javi Zabalak ez du jokatuko, eta bestetik Julen Eiguren azken edizioetan finkoa izan denetako bat, eta egungo txapeldun ordea dena, kanpoan utzi dute. Julen Eigurenek aurten ez du, B-serie mailako txapelketa jokatuko titular moduan mintzat, ziur naiz ordezko moduan zenbait partida jokatzeko beta izango duela, baina esate baterako Mastersean ere ez zuten sartu, eta udako zenbait torneotan ere aspek ez du berekin kontatu, beraz esan daiteke profesional mailan behar bada Julen Eiguren une kritikoa bizitzen ari dela une honetan. Eta bestetik, gainontzeko guztiek jokatu dute Asperi dagokionez, eta Baikori dagokionez berriz, bai Bakaikoa eta bai Agirre kanpoan geratu dira, orain artean normalean bietako batek ez, Baikoko bigarren lehenengo maila horretako bi izar nagusiak, bi figura nagusiak Agirre eta Bakaikoa dira, eta kasu honetan behintzat B-serie mailan ez dituzte sartu, ez bata eta ez bestea, izan ere Jonander Peña sartu dute azken urte luzetan lehen mailan aritu da, maila honean gainera, beti oso maila duina eman du, baina aurten Baiko Larrazabalen aldeko apustua egin du lehen mailan, eta ondorioz horren kaltetua edo Jonander Peña izan da. Berriro ere Ruben Salaberrik txapelketa jokatuko du,
Aitor Aranguren ere titular moduan ariko da, bai Peña eta bai Aranguren biak ala biak Mastersean B-serie mailan aritu ziren, eta aldiz, Unai Amiano Lauterdiko B-serieko txapeldun ordeak ere debuta egingo du txapelketan, gainontzeko guztiek joan den urtean jokatu zuten txapelketa. Goazen orain bikoteak banan-banan aztertzera, Dario Loza, Dariorentzat oso txapelketa berezia, nik uste, binaka badakigu, ez dela sekula nabarmendu ezkaraiko aurrelaria, askotan gainera txapelketa luzeak eta maila nagusiak daukan exigentziarekin eta Dariok eskuetan izaten dituen arazoekin nik uste ez dela bateragarria hori, Dario txapelketa nagusia jokatu eta eskuekin hainbeste arazo edukitzea, B-serie mailan joan den urtean esaterako Gabirondorekin playoffetara sailkatzeko beta izan zuen, eta urten beste atzelari gazte batekin, gainera bere erkidearekin, ez herrikidearekin, baizik eta erkidearekin, biak Errioxakoak baitira, bai Dario eta bai Loza, eta ziur bai batarentzat eta bai bestearentzat oso txapelketa berezia izango dela eta motivazio handiz hartuko dutela. Aurrekoan Carmelo Loza ikusi genuen, sekulakoak eta bi eman zizkion bere herrian debutean, ez zirudien urduri zegoela, orain txapelketa dator eta noski beste kontu batzuk izango dira, baina Dario ziur laguntzeko pres dagoela, ea ezkaraiko aurrelariari eskuek errespetatzen dioten, eta bikote honek gauza politak egiteko aukera daukan. Murua Gabirondo, Arkaiz Gabirondo azken denbora honetan gora nabarmen egiten ari den pilotaria, oraindik ere B-seriean dagoena, baina etorkizunean maila nagusian aritzeko deituta dagoen horietako bat dela esan daiteke, eta Ander Murua berriz aurten Lauterdian ez da, fin ibili, favoritoen artean sartzen genuen guk behintzat, baina ez da ibili, ez du bere txapelketarik onena izan, eta ondorioz ligaxkan jada, final erdietan markatu azkenerako galdu egin zuen, baina oso larri igaro zen, eta ez dut uste txapelketan ongi pasaduenik Ander Muruak. Orain beste aukera bat, lehena binakako B-serie mailako txapelketan, Gabirondorekin batera, enpresako beste atzelari gazte batekin, eta funtzionatu dezaken bikotea da, Gabirondok askotan atzean agintzen du, Ander Muruak ere aurrean aurkarian hasteko zenbait kolpe baditu, defentsan ere esango nuke pixkanaka gora egiten ari dela naiz eta oraindik kostatzen zaion, eta ahal handiko bikotea osatuko dute Xabi Rekalde debutariak eta Inigo Bikuñak. Xabi Rekaldek orain arte soilik Lauterdiko partida jokatu ditu, egia esan lehenengo aldiz Bikuñarekin batera ikusiko dugu binaka jokatzen profesional mailan, baina atzelari veteranoa, jada eskarmentu handia duena, B-serie mailan jarri diote, eta nik uste ahalik eragarriko bikotea osatu dezaketela. Inigo Bikuña apur bat erregular aritzen den, joan den urtean Julen Egurenekin finalean sartzeko aukera izan zuten, partida askotan nagusitu zen Bikuña eta erakutsi zuen nolabaitean B-serie mailako eta maila nagusiko tarte horretako pilotaria badela, eta Xabi Rekalde berriz, sekulako Lauterdiko txapelketa egin du, egia da azken partida horretan. Etzela bat ere finaritu, batez ere bigarren zatirik aurrera Unai Amianoren aurka, baina orain beste txapelketa bat, eta ziur naiz profesionaletan izan duen sarrera honekin, motivazio handiz sartuko dela. Salaberria eta Gaskue, biek ala biek oso ongi ezagutzen dute, maila hau oso ongi ezagutzen dute elkar, Nafarrak izateaz gain enpresakideak dira, adinkideak dira, gauza asko dituzte komunean biek ala biek, eta Iker Salaberriak egia da, udan sufritu zuela, Lauterdiko txapelketan ere sufritu zuen, dezente gainera, dezente, zen nik uste bere punturik onenean iritsi, eta binaka beti asko jogatzen duen pilotaria da, tanto egin behar zaiona, eta Andoni Gaskuek berriz, eskuek errespetatzen badiote behintzat, kolpe biziko pilotaria, askotan atzelari aurkariari oso gaizto jartzen diona, eta ze bikote osatzen duten hauek ere. Senar Ugartemendia, Gorka Ugartemendia pixkanaka
geroz eta konpromiso handiagoko norgehiagokak jokatzen ari da, enpresak jarri izan dizkio hainbat norgehiagoka horren maila nagusiko edo maila nagusia mintzat kontsolidatuta dauden pilotariekin, eta orain gainera lauterdiko beserieko txapeldunarekin, bainat senarrekin hariko da, hauek ere ahal handiko bikotea osatzen dute, biek ala biek beldurtzeko moduko eskuina dute, eta hor Ugarte mendiak atzean berme apur bat erakusten badu, eta senarrek aurrean zuloak irekitzeko gaitasuna baldin badauka sekulako arriskua daukate, gainera senarrek ikusi dugu, batez ere lauterdiko txapelketa honetan teknikoki zenbat hobetu duen ezker gantxoaren bidez, eta pixkanaka geroz eta baliabide gehiago dituen pilotaria da senar, eta argi bikote honekin. Argi baita ere Peña eta Salaberrirekin, elkarrekin txapeldun izan ziren, 2000 eta 17. urtean, 16. urtean orain buruz nabil, baina bai, elkarrekin txapeldune izanak dira, biek ala biek maila nagusian Salaberrik ez titular modua, baina bai ordezko moduan izan dituzte euren aukerak, Peñak urte luzez darama merezimendu osoz txapelketan sartzen, baina urten beste norabide bat hartu nahi izan du Baikok, Larrazabal sartu dute, eta ondorioz Jon Ander Peñak beserie mailan demostratu beharko du, Mastersean hala egin behar izan zuen, ez zuten euren txapelketarik onena egin Arketa Gabirondok, orain Salaberrirekin, atzean Rubenia eskuek errespetatzen dioten, fisikoki azken urte hauetan ere arazoak izan ditu, aurrean ziur naiz Peña saiatuko dela desberdintasuna markatzen, baina beserie mailan materiala bajuagoa baita, eta hor ere Peñak lan egin beharko du, zer moduz moldatzen den Tolosako aurrelaria. Zubizar eta Aranguren, gustatzen zait bikotea, oso bikote orekatua iruditzen zait, batetik Aitor Arangurenek beserie mailan esango nuke askotan desberdintasuna markatu beharko lituzkela, ez behar bada kolpez, baina bai aire jokoan eta tantoi eusterako garaian eta beste baino gutxiago galdu beharko luke behintzat, eta airez dituen baliabide horiek eta baliatu, eta, bikote interesgarria osa dezakete hauek, eta ea zer gertatzen den. Eta azkenik Amiano eta Eskirozek osatzen duten bikotea daukagu. Gustatzen zait bikote hau, Unai Amianok sarrera bikaina egin du, pentsa lauterdiko txapeldun ordea da, beserie mailan, eta gainera norgehiagokaren une askotan hor erabat itolarrian edukizuen, itotzeko moduan edukizuen Beñat Senar, azkenerako ez zuen lortu, baina hor Josu Eskiroz erki ari da atzeko kuadroetan, bermea ematen duen atzelaria da beti, eta aurrean, iruditzen zait hauek ere oso bikote orekatua osatzen dutela, azkenean Amianok gatz handia dauka ezker horretan, Josu Eskirozek ere tantoak dominatzeko ez ezik eusteko ere gaitasun handiak ditu, beserie mailan atzelari handienetako bat da, ea zer ematen duen bikote honek. Eta goazen orain, banaka, sailkapenean gertatuko dena, edo gure ustea behintzat, ezartzera, ez da. Nik lehen postuan Peña eta Salaberri ikusten ditut, bigarren, hemen jartzen joango naiz, gero ligaxka amaitzen denean berriro ere honetara itzuliko baikara, sailkapen honetara, eta ea zer ematen duen horrek. Bigarren postuan, hemen zalantzak ditut, baina Zubizarreta eta Aranguren jarriko ditut, bigarren postuan, hirugarren postuan bai Salaberria eta Gaskue, laugarren postuan Rekalde eta Bikuña, bosgarren postuan, Amiano eta Eskiroz jarriko ditut, seigarren postuan Senar eta Ugarte mendia, hau eselkatuko dira nire ustez, zazpigarren postuan Murua eta Gabirondo, eta 8. postuan Dario eta Loza. Hauxe beraz, guk uste duguna, ea gero zer gertatzen den txapelketan, gogoratu ostiralean hasiko da, Arrasateko Uharkape pilotalekuan oraintxe esango dizuezen norgehiagokarekin, Murua, Gabirondo, Rekalde eta Bikuñaren aurka izango dira.